Egunon. Izan berriro ongi etorri. Eskerrik asko. Minutu gutxi batzu gora bera, baina esan dezakeguneko puntuala hasi garela. Atzo esan dizuen, atxaldeko ordua dela arriskutsua, goizekoa, ez da, xamurragoa. Badakigu, gaur gainera goizago, lehenago hasi garela, egunak izketarako, gogoetarako, hausnarketarako, aukera asko dakartzalako eta danak baliatu nahi ditugu, eskerrak eman nahi dizkitzuet berriro, gurekin izateko beta hartu duzuelako. Gaurkoak ere hizkuntzen aniztasunaren gaira eramango gaitu, gaurkoak beste hizkin batzuetatik begiratzeko aukera emango digu, foroko gaietako beste baten ardatza esan dezagun, Europako hizkuntza aniztasuna babesteko politikak eta tresnak dira. Eta horren inguruan jardungo dugu nagusiki goizeko saioan. Lan bloke modura planteatu dugu foroan, badakizue, kongresua baino gehiago foroa izatea nahi dugula, zuek ere parte hartzea nahi dugula, eta horretarako, gogoratuko dizkitzuet berriro ere, parte hartzeko zebide ditugun, batetik txartelak erabiliz zuen galderak geuri helarazi, lankideak emango dizkitzue txartelak, eskertuko nizueke, bueno, alik eta bizkorren edo modu agil xamar batean ematen badizkigutzue galdera horiek, hori batetik eta gero bestetik Twitterren bitartez ari baldin bazarete, UNESCO etxearen kontutik eta aldala traola aipatuz, Donostia Forum traola aipatuz, galdera horiek guri helaraztea ere eskertuko genizueke bide batez, esango dizuet, wifia erabilena izan eskero erabiltzailea foroa dela, eta pasaitza 2016 zenbakiz idatzita. Foroa erabiltzailea eta 2006 pasaitza. Kartaren egoera aztertuko dugu, oraingo honetan hain zuzen ere, ez da dudarik ere murriko hizkuntzen Europako kartak izan duela eta izango duela zerregina eta zerresana hizkuntzen bizi berritzean eta normalizazio bidean Europan. Karta hori zertan den azalduko dugu eta karta hori bizi berritzeko eta karta hori hobetzeko proposamenak ere izango dira gaur egunean zehar. Baina lehen da biziko hurbilpena, berriro ere makrotik hasita eta gero ondoren xehetasunetara iritsi ahal izateko, kartaren egoera aurkeztea izango da, gaur egungo Europarentzat eta epe motz edo ertaineko etorkizuneko Europarentzat duen garrantzia azpimarratzeko, aurrera egiteko ideiak ere emateko. Hoi bezala, aurkezpen sistemaia ezagutzen duzue atzodanik, lankide batek edo pertsona batek egingo du horren kontekstualizazioa eta ondoren aditu ekarpenak ere izango ditugu. Eta hain zuzen ere, kontekstualizazio hori egiteko gurekin dugu Mikel Arregi, Euskara Bidatik, Euskararen Nafar Institutotik. Mikel, zuretzat. Egun hon eta ongi etorriak gaurko lehenengo saiora. Gurekin Besna Zernitz Grotitz dugu, bera Kroaziako Rijekako Unibertsitateko irakaslea eta zuzenbide fakultatean nazioarteko zuzenbideko departamentuko burua da. Giza eskubideen nazioarteko zuzenbideari buruzko eskolak ematen ditu eta gai honi buruz hainbat artikulu argitaratu ditu eta proiektu zientifiko ugari egin ditu. Gaur hemen dago dituen arduren artean hause ere duelako. 1988an euroitunaren adituen batzordeko kide izendatu zuten eta 2013 urtetik aurrera presidentea da, batzorde horren presidentea da. Gaur aurkeztuko digun gaia ardura horrekin estuki lotua dago. Gaia hause da, eskualdetako edo eremu urriko hizkuntzen Europako karta eta Europako hizkuntza politika. Euroituna nazioarteko hitzarmena da, Europako Kontseiluaren ministro batzordeak 1982an konbentzio gisa onetzi zuen eta 11 estatu kidek Espainia barne urte bereko azaroan sinatu zuten. Espainiak 2001an berretsi zuen euroituna. Besna Zernitz Grotik irakasleak bere aurkezpenean eurogutunaren balioari buruz bere indarguneaz, bere auleziaz hitz egingo digu. Beraz, nahi duzunean, has zaitezke zure aurkezpena egiten.
Ongi etorri berriro, ongi etorri berezia, bakarren bat oraintxe inguratu baldin bazaigu, arentzat ere bai, bi egunez ari gara hemen Europako hizkuntzen plaza, deitu diezaiok egun foro honetan. Plaza eta foroa, plazatan eta foroetan iritziak trukatu egiten dira, gauza asko gertatzen dira, eta honetan ere gertatzen ari da. Bueltan gatoz, lan goizeko, lan saio trinkoa eta gero, eta utziazue hasteko eskerrak ematen berriro ere. Eskerrak ematen, lehen da bizi, formal ibili garelako, egun hauetan guztietan, betetzen ari gara agindutakoa eta etzan erreza. Makina bat jende pasadalako, holtza honen gainetik bere ekarpenak egitera. 35 bat lagunek hartu dute parte zuzenean, izlari modura, ez da txantxetako kontua, nik uste dut, eta banan-banan ezinezkoa bada ere, eskerrik asko parte hartzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko bestelako partaidetzarengatik ere bai. Esan dugu goizean zehar, hartu eman oso sendoa izaten ari da, zuen galderei esker, gauza asko jasotzen ari gara. Esan dizuegu ere entzuten ari garela denbora guztian, bada Twitterren asko entzun dugu gaur. Utziazue datua ematen, ze ilusio egiten du jakiteak, ia 269 erabiltzaile bakan ibili zaretela, Twitterren bitartez ere, sare sozialetan, hemengo berri mundura zabaltzen. Eta mundura diot, batez beste, honekiko nolabaiteko inpaktua edo hartua izan duen komunitateak ia 3 milioi pertsonakoa delako. Gogoratu atzo esaten genduna, hizkuntza gutxituak bai, baina eskara gutxi, asko gara, ia 1500 tweet txio, zabaldu da egun hauetan. Beraz, horretan ere zorionak, ze hortan ibili zareten bitartean, hemen ere ibili zarete erne. Eta eskerrak eman jakina guztia txukun eta zoragarri antolatzen lagundu diguzuen guztioi. Hasita Donostia 2016 fundazioko lankide entzat, eskaini duten laguntzarengatik, UNESCO etxearentzat jakina, eta ez dut ikusten bai hor dago, Ane Ortegarentzat. Eta txalo bat ere eskatzen dizuet, zuek igual ez dezue jakingo. Akabatu ingo nau. Akabatu egingo nau, baino bukatutakoan izango da, beraz, hori ez duzue ikusiko. Zorionak egindako lan handiarengatik eta mila esker plaza hau eskaintzeagatik. Plaza honetan, erdi gunean izan da euskera bi egun hauetan normala den bezala, ez da kasualidadea foro hau Donostian egin izana eta une honetan egin izana. Euskeraren komunitateak badu bere lekua munduko plaza honetan, badu zer ikasia dudarik eza. Baina badu baita ere zer kontatua eta zer eskinia munduari aldala ikasbide esan dezagun guztiok. Eta hain zuzen ere horretan jarriko dugu argifokoa, lehen txanda honetan, arratsaldeko lehen txanda honetan. Patxi Baztarrikak egingo du, egitarauan azaltzen den azalpen hori, ez da? Euskararen biziberritze prozesua gaur lortutakoa, eta hemendik aurrerako erronkak. Eta hoien berri zehatzagoa jasotzeko hasteko, Iñaki Etxezarretari emango diot hitza, Euskararen aholku batzordeko kidea bada bera, Iñaki, zurea da txanda. Eskerrik asko, Pili. Arratsalde on guztioi. Euskararen biziberritze prozesuari darion ezaugarria ezer izan bada berrikuntza, innovazioa. Innovazio soziala, gizarte berrikuntza izan da. 21. mendearen hasieratik kontzeptu horrek izan duen paradigma aldaketarei kasu egiten badiogu behintzat. Lugman soziologoak, zioena euskararen garabideari ekarri ezkero, zera esango genuke? Euskaldunok jardunko ez bagenu, ez ziren isistituko euskararen gizabanako gisa, ez genuen iraungo herri gisa, ekintzak ez du beti historia egiten, baina gizartea egin egiten du. Ekintza ekoizpena da.
ugalketa eta komunikazioa. Ekintzak boterea ematen du, eta botereari kontra jartzen zaio. Ezbairi gabe, ekintza da gizakiaren, izaeraren, izaera sozialaren funtsezko adierazpena. Zorionez, azken hiru hamarkadetan zehar, herritarren euskeraren sustapenaren aldeko ekimen sozialak izan du lankide, herritarrak ordezkatzen zituzten instituzio ugariren ekimen politikoa. Ez da ibilbide erreza izan. Hainbatetan korapilatsua, unetan gatazkatsua, baina perspektiba galdu gabe etekinak bistan dira. Hogeita batgarren mendearen hasieratik ona, nabariago eginda euskeraren biziberritzean ekimen politikoaren sendotasuna, aitzindaritza eta horri dagokion erantzunkizuna kudeatzeko molde berritzailea. Horretan esku hartu dutenei lekuak kendu gabe, noski, gaur hemen mintzatuko zaigun Patxi Baztarreka jaunak zerikusi nabaria izan du. Bera izan baita ekimen sozialetako partaide, udal politika jakinetan sujeto aktiboa eta Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikariaren gidaria. Eskarmentu handikoa alegia. Patxi Baztarreka jauna, Ataunen, Gipuzkoako bihotzean, Goierrin, 1918an jaioa dugu. Bere ibilbide profesionala eta politikoa oso nabaria dira, eta azkeneko urteoetan oso lotuta egonda, euskalgintzan, euskera politikan, eta horre guztiak nolabait ere eskatzen zuen jardunean. Liburu egile ere izan dugu, eta dugu, ez bakarrik euskeraz, beste hizkuntzetan ere aritu izan da, baina beti hizkuntza aniztasunaren eta euskeraren auziaren inguruan. Artikulu egile ere izan dugu, bai gai espezializatuetan, bai edabide orokorretan. Ez ditut aipatuko hoe guztiak, luze joko liakelako. Bi ardura politiko nagusi kudeatzen ditu une honetan. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikaren sailburu ordetza eta hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europar sarearen presidentzia. Pasaden legealdian, berak zuzendu zuen euskeraren gaineko diagnosia eta horren segidako geroan izan beharko litzateken gaineko bizio estrategikoa. Eta hemendik aurrera zer izenburupean gizarteratu den planteamentua. Euskararen biziberritze prozesuak gaurdeinakoan erakutsi dituen izaera eta praxia berritzaileak paradigmatikoak etorkizun hurbilean mantendu eta garatu ditzan, seguro gaude, seguro nago, Patxi Baztarreka jaunak hasi berria dan legealdi horretan ildoak marraztuta dituela. Beraz, ea ba, Patxi Baztarreka jauna, zurea duzu mikrofono hauek eta hitza. Arratsaldeon guztioi, kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Espainiako enbaxadora UNESCO-ren aurrean, entzule zeraten guztiok, hainbeste lagun, ba, guztioi benetan eskerrik asko hitzaldi honetara etortzeagatik. Siesta garaia da, lo ikartze espaduzue, merituan ere izango da, eta lo hartzen baldin baduzue, ba, siesta garaiaren kulpa izango da. Hori da nire nik gaur hemen daukadan abantaila handia.
Nik eskerrak eman nahi dizkien nola ez hemen parte hartzeko aukera emateagatik, Donostia 2016-ri, nola ez, eta nola ez UNESCO etxeari. Eta UNESCO etxean bereziki aipatu nahi ditut, horregatik ez dut orain aipatu, Aran Atxa, zuzendaria, eta hemen Pilik Altzadakain bikain izendatu duen Ane Ortega. Eta nola ez, nire aurkezpena egin duen, ba, beti bezain eskuzabal, eta bueno, garbi gelditu da nire laguna dela, Iñaki Etxezarretari, ba, benetan bihotzez eskerronak bere hitzengatik. Nire hitzaldi hau, lau zatitxotan banatzea pentsatu dut, lehenik eta behin pentsatzen dut, hemen aukera atera dugun prozesuan hizkuntza bizi berritzeko euskal eredu bati buruz hitz egin dezakegula, horreta zertzela batzuk emango ditut. Segidan, euskarak urte hauetan, 30 urteetan izan duen ibilbidea, hazkunde baten kronika da, eta horren erakusle batzuk azalduko ditut. Horren segidan, etorkizunari begira, hausnarketa moduan usteko, erronka batzuk nire ustez garrantzitsuena direnak aipatuko ditut, eta azkenik hemen Iñaki Etxezarretak aipatu duen estrategi dokumentua izango dut oso labur izpide, eta hemendik aurrera zer. Heldu dezaiogun beraz, hizkuntza bizi berritzeko euskal eredua delakoari, baina lehenik eta behin, kontuan edukiz gaina hemen gure artean baditugula kanpoko lagunak ere, agian esango ditu zenbait gauza bertakoentzako oso ezagunak direnak, baina ikusiaz gure publikoaren zabaltasuna ba esan beharrekoak direla iruditzen zaizkidanak, ezta? Kontestualizatzeko, 5000 urtez gutxinez bere hizkuntza propioari eutsi dion herrialdea da Euskal Herria. Beste inolako hizkuntzarekin harreman ezagunik ez duen hizkuntza da euskara. Hizkuntza bakarra da. Hala ere, Koldo Mitxelena Handiak esan zuenez, euskararen benetako misterioa ez da bere jatorria, bere iraupena baizik. Mitxelenak berak, 1977, Deustuko Unibertsitatean eman zuen hitzaldi batean esandakoaren arabera, euskara ez da sekula hemengoen adierazpide edo mintzabide osoa izan. Beste hizkuntzaren bat izan du beti aldamenean, gutxienez azkeneko 2000 urteetan. Kontua da mendetan zehar, ahultze prozesua nozitu duela euskarak, eta 19. mendearen bigarren partetik 20. mendeko 70. hamarraldi arte areagotu egin zen nabarmen bere atzerakada, besteak beste, baina ez bakarrik, aldaketa soziodemografiko, ekonomiko garrantzitsuak izan zirelako hemen gure artean, eta nola ez, 20. mendeko 40 urteko diktaduraren jazarpen bortitzagatik. Galdera da, eta non dago euskarak irautearen arrazoia. 20. mendean zehar hainbat ekimen gauzatu ziren euskarari arnasa emateko. Dela euskaltzaindiaren sorrera, dela ikastolen sorrera, dela euskal kulturgintza, idazleak, liburugintza edo ez doka mairu bezalako musika kultur ekimena, dela helduen alfabetatzea eta geroago euskalduntzearekin osatuko zena, dela euskararen batasuna, dela azken batean euskara modernitateari eta demokraziari lotutako zerbait bezala sinistea eta horrela gizarteratzea. Hori guztia gertatu zen, baina azken batean euskararen biziraupena zortzaie euskaldunen zati handi batek bere hizkuntza propioari eusteko izan zuen gogoari. Eta hurbileko mintza jardunerako behintzat, tresna gisa belaunez belaun transmititu izanari. Demokrazia garaian autogobernua berreskuraturik, autogobernuaren eskuti, 80ko hamarkadatik aurrera, bizi berritze prozesua da euskarak ezagutu duena. 3 hamarkada hauetan, ibilbide desberdinak egin ditu gure hizkuntzak bere 3 lurraldeetan. Tinko eta etengabe hazi da Euskadiko Autonomia Erkidegoan, hazkunde apala izan du Nafarroan, eta 30 urteetako balantzean atzera egin du nabarmen iparraldean. Euskadiko Autonomia Erkidegoko bilakaera izango dut nik hemen, ematen ditudan datuetan, izpide. Euskadiko Autonomia Erkidegoan konzentratzen da Euskal Herriko, alegia euskararen lurraldeetako, biztanleria osoaren 162% eta euskaldun garen guztion,
186. Hor, diapositiban duzuen grafikoan ikusten denez, gainbehera zijoan hizkuntza, orientabidez aldatu eta hazkunde bidean jarri zen. 1867an herritarren 142 euskalduna zen, eta mende bat geroago, 1881an, 121,9 besterik etzen euskalduna. Atzerakada etengabea, nozitu zuen euskarak, gutxiengoaren hizkuntza eta hizkuntza minorizatu izanez. 81etik aurrera, 15 puntu hazi da euskaldunen kopurua, 5 urte edo gehiagoko herritarrak kontuan hartzen baldin baditugu. Euskadiko autonomi erkidegoan, azken 30 hamarkadetako euskararen kronika, hazkunde jarraitu eta konstante baten kronika da. Hiru aurpegi dituen hazkundea da, demografikoa batetik, 318.000 hiztun gehiago, geografikoa bestetik, eta funtzionala. Funtzionala diot zeren eta duela, iruzpalau hamarkada arte oso gutxi erabiltzen zen eremuetan, edo kasu batzutan bat ere erabiltzen zen eremuetan, gaur egun erabili egiten baita. Hezkuntza, unibertsitatea, edabideak, administrazioa, kulturgintza zer esanik ez, esparru sozioekonomikoa, edo askotariko zerbitzu publikoak, edo geroago etorri diren ikateak. Gainbehera joatetik, hazkunde bidera pasatzean hainbat faktore uztartu izanaren eragina dago noski. Gakoak dira, nik uste dut, autogobernuaren eskutik eraikitako lege babes eraginkorra, baliabidez hornituriko hizkuntza politika aktiboa eta herritarren atxikimendua. Giltzarri nagusia ororen gainetik herritarren gogoa da, nire ustez. Horrexegatik gako nagusi bat izan da, hamarkada hauetan adostasun sozial eta politiko zabala euskararen sustapenerako. Eta garrantzi beteko gakoa izan da horrexegatik ere, lankidetza publiko-pribatua, herri erakundeen eta gizarte ekimenaren arteko lankidetza, gizarte ekimenaren sustapena, herri aginteen babesa. Esan bezala, biziberritze prozesu horretan mugarria da joan den mendeko 80ko hamarkada. Orduan hasi baizen eraikitzen, hasieran aipatu dudan, hizkuntza biziberritzeko euskal eredua deituko genukena. 80ko hamarkadaren hasiera zen, orduan 5 herritarretatik batek bakarrik zekien euskaraz, eta egoera hartan hainbat aukera zituen aurrez aurre legegileak, euskarari babesa eman nahi zion legegileak. Jakina da hizkuntza aniztasuna kudeatzeko edo hizkuntza aniztasuna babesteko eredu desberdinak daudela munduan zehar. Hemen ere legegileak aukeratu zezakeen esate baterako euskaldunen gutxiengoa babesteko araudi bat. Hau da, euskararako eskubidea gutxiengo horri bakarrik aitortzea, 5 herritarretatik bat ziren hoiei. Aukeratu zezaken. Baina ez, autua ezaguna dugunez bestelakoa izan zen. Autua izan zen minoria hura, euskal hiztunen komunitatea, ez tratatzea minoria gisa. Baizik eta hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskubide berberak herritar guztiei aitortzea, ez bakarrik euskaldunei. Eta euskara normalizatu eta sustatu behar den hizkuntza bezala tratatzea. Euskararen legeak printzipio nagusi bikoitza ezartzen du. Batetik herritar guztiek dute euskara ezagutu eta erabiltzeko eskubidea eta horrekin batera herri erakunde guztien obligazioa da eskubide hori bermatzeko neurriak hartzea. Euskararako eskubidea herritar guztiena da. Euskaraz dakitenena eta ez dakitenena. Herritar guztientzako eskubide aitortza honek etorkizuneko helburu garbi bat finkatzen du. Gizarte elebiduna eraikitzea. Herritar elebidunez osaturiko gizartea eraikitzea. Gizarte bakarra. Elebiduna baina bakarra. Kohesio soziala bermatuz. Berdintasunean oinarritzen den gizarte eredu oso bat dago planteamentu honen oinarrian. Gizarte eredu bat da. Oso obligazio zehatzak dituzte, hori dela eta ez dela herri agintek. Adibidez, hezkuntzan euskara eta euskaraz, euskara instruzio hizkuntza gisa erabiliz alegia, irakasteko obligazioa bermatzea, administrazioarekin herritarrek hautatutako hizkuntzan aritzeko obligazioa,
zerbitzu publikoetan euskaraz hartatzeko obligazioa, administrazioetan eta osasun zerbitzuetan, euskaren erabilera planak egin eta garatzea, euskarazko edabideak bermatzea, eta beste hainbat obligazio. Hizkuntza ukatua eta zenbaitetan debekatua zen, ura, hizkuntza legez aitortua eta sozialki estimatua izatera eraman du euskal eredua deituko genuken horrek. Pedro Miguel Etxenikek, euskaren legearen sustatzaile nagusia, honela azaldu izan du funtsezko ikuspegi horrek planteatzen duen helburua. Etxenikeren hitza dira. Gizarte elebiduna indartu. Nola bada aldamenekoak hizkuntza hori espaldin badaki? Eskubide hori zinez bermatzekotan, gizarteak elebiduna izan behar du. Ikuspegi hori legean jartzeak euskaren sustapenerako politika positiboak legitimatzea dakar. Eta horretan datza euskaren legearen oinarrizko kontsentsua, herritar elebidunez osaturiko gizartea eraikitzen joatea pixkanaka, pixkanaka. Testu inguru horretan garrantzi betekoak dira hizkuntza eskubideak. Exigentzia etiko eta demokratikoa da euskara, gaztelania bezala, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea. Eta hizkuntza politikak eskubide horiek luze zabalean bermatu behar ditu, progresiboki. Erabiltzeko aukerak aitortu eta bermatu, hizkuntza politikaren eginkizun garrantzitsua da. Eta badugu horretan zer hobeturik. Asko hobetu dugu eta jarraitu behar da hobetzen. Baina hamarkada hauetan izandako aurrerakada haundia da. Zinez haundia. Badugu kanpotik egiten zaigun ebaluazioa. Europako eskualde edo eremu urriko hizkuntzen kartaren betetze mailaren ebaluazioa. Hizkuntzen eurokarta da nire ustez Europako erreferentziazko arau nagusia hizkuntza gutxituen auzian. Bere arduradunak hemen ditugu gure artean. Gaur goizean hau izpide eta azterra izan dugu eta arduradun horiei benetan nire desiorik onena lanean tinko jarraitu dezaten oso garrantzitsua delako karta horren letra ez ezik espiritua ere Europan oraindik leku gehiagotara iristea. Hizkuntzen eurokarta Espainiako estatuan indarrean dago osorik, hirugarren partea osorik, azken 15 urteotan. Hiru urtez behin tokian tokiko ebaluazio independentea egiten du Europako Kontseiluak izendatutako adituen batzordeak, dagoenekoz badira 4 ebaluazio txosten, joan zen urtarrilean 20an San Sebastián egunean ezagutu genuen orain arteko azken txostena, eta txosten horretan esplizituki esaten da Euskadiko Autonomia Erkidegoko betetze maila oso altua dela. Esaten da Eurokarta horretako konpromiso ia guztiak betetzat ematen ditu adituen batzordearen txostenak. Eta pare bat konpromiso aipatzen ditu, betetze bidean daudela eta hobetzen jarraitu behar dela esanez. Betetze bidean dauden bi horietan ere, aurrera pausoak nabarmentzen dituelarik aurreko ebaluazio txostenekin alderatuz. Nota benetan altua ateratzen du Euskadiko Autonomia Erkidegoak. Utsune nabarmenak justizia arloko estatuaren legerian eta estatuak Euskadiko Autonomia Erkidegoan duen administrazio periferikoan azpimarratzen ditu ebaluazio txostenak. Pozik egotekoa da, baina gu ez gara horrekin konformatzen. Eta hauxe da gaurko hitzaldi honetan azpimarratu nahi dudan ideia nagusia. Eskubideak aitortu eta bermatzetik harantzago joan behar du hizkuntza politikak. Argi eta garbi, hala behar du nire ustez euskararen kasuan. Hala izaten ari da eta hala izaten jarraitu behar du. Eskubideetatik harantzago doan hizkuntza politika. Euskara bizia dugu helburu eta erronka. Horregatik daukagu begirada jarria, eskubideetatik harantzago ere. Hizkuntza eskubideak hiru fasetan gauzatzen dira. Lehenengo, eskubideak aitortzea, urrena eskubide horiek aitortutakoak baliatzeko aukera izatea, eta hirugarrenik aukera hori baliatzea. Helburu nagusia, hirugarrena da, erabiltzeko aukerak baliatzea. Aurreko biak, helburu horretarako bitartekoak eta pausoak dira. Beraz, kontua ez da, ez bakarrik eskubideak baliatzeko aukerak progresiboki sortu eta bermatzea, hori behar beharrezkoa da, ezinbestekoa da.
baina helburua da, aukera horiek baliatzeko giroa, motivazioa, humusa, erakarmena eta prestigioa piztea. Hori baitugu euskararen bizi indarraren baldintza. Eskubideak baliatzeko aukerak bermatzeak hainbat eremutan eskatzen du, euskara bete beharra izatea. Eskatzen du hainbat eremutan obligaziozkoa izatea. Eta hala izan behar du. Nik ez dut horretan dudarik. Baina ez genuke nahi euskara erabiltzea bete beharra eta obligaziozkoa denean bakarrik, edo orduan batez ere. Izan dadila, gero eta erabiliagoa, bete beharra eta obligaziozkoa ez denean ere. Eta orduan txe, batez ere. Naturaltasuna, ohikotasuna, bizitasuna, bizikidetzarako hizkuntza bizia. Hizkuntza eskubideak bermatu egin behar dira. Eta lehen esan bezala badugu hor zer hobetua oraindik. Baina Etxenikek berak, orain dela hiru aste, Nafarroaren urrezko domina jasotzerakoan eman zuen hitzaldian esan bezala, Etxenikeren hitza dira, euskarak ez du aurrera egingo legeek hau edo hori esaten dutelako bakarrik. Hauek beharrezkoak ditugu, ezinbestekoak zaizkigu, baina ez dira aski. Behar duguna zera da, zion Etxenikek. Euskaldun izaten jarraitzeko gogoa. Euskal Herria izaten jarraitzeko nahia. Hori lortzeko bide bakarra da, euskaraz edozein tokitan, edozein momentutan, edozein arlotan aritzea. Hoi ez ziren Etxenikeren hitzak, guztiz sinatzen ditut, oso kontuan izanik gainera, euskaldun izateko eta sentitzeko modu asko daudela, eta hizkuntzarekin erlazionatzeko modu eta maila asko daudela. Honekin esan edoana, sakon-sakonean azaltzeko, galdera bati erantzutea proposatzen dizuet. Zer da guretzat euskara? Eta erantzuna, horra geri den Gabriel Arestik emandakoa da niretzako. Gabriel Arestik zion, niretzat euskara premia bat da. Nork esanen du ogia maitatzen duela? Ogia ez da maitatzen, behar izaten da. Hala pasatzen zait niri euskararekin. Ez dut maitatzen, behar izaten dut. Hene ogiaren arima euskara da. Arestik zionez. Noan orain, euskaren 30 urteko ibilbide honen, azkunde kronika honen, zertzelada batzuk ematera. Denbora hontan hazi eginda euskara, ikaragarria da gertatu den aldaketa. Nahikoa da, hor aurrean duzuen grafikoa ikustea, 318.000 euskaldun gehiago, 400.000 erdaldun elebakar gutxiago, baina hau ez da maitu. Bide, Michelenak esango dukenez, luze eta malkartsua geratzen da egiteko. Pedalak ematen jarraitu behar da, bizikletaren gainean jarraituko badugu. Euskararen azkundearekin jarraituko badugu. Azkunde hori, azkunde iraunkorra izatea lortuko balin badugu. Azken batean, euskara hizkuntza biziagoa, hizkuntza bizia, adin nagusikoa, eta ez subordinatua izan dakigun. Euskararen bilakaera ezagutzeko badira hainbat ikerketa, adibidez, mapa soziolinguistikoa eta inkesta soziolinguistikoa, hemen zaudeten askok ondotxo ezagutzen dituzuenak, biak ala biak, eta hain zuzen duela bi hilabete, joan zen urrian, aurkeztu dugu 6. inkesta soziolinguistikoaren Euskadiko Autonomi Erkidegoko zatia. Berehala dator Nafarroakoa, hemen daude Nafarroako lagunak, eta otsailean etorriko da Iparraldekoa, eta arekin ja Euskal Herri osokoa. 2016koa da, 1981an egintzen lehena, duela 25 urte, beraz badugu 25 urteko perspektiba bat ematen digun ikerketa bat. 25 urte bada zerbait. 16 urte edo gehiagoko herritarrak ditu honek, inkesta honek bere unibertso. Ezinezkoa da inkesta horren laburpena ere gaur hemen azaltzea hitzaldi batean. Horretarako interesik duenak hor diapositiban azaltzen den link horretan eskuratu dezake euskeraz edo gaztelaniaz oraingoz Euskadiko Autonomi Erkidegokoaren laburpena. Kontuan hartu mesedez inkesta soziolinguistikoko datuak ematen ditudanean orain, 16 urte edo gehiagoko herritarrak hartzen ditugula kontuan. Inkestatik kanpora uzten direla beraz, 16 urtetik behetiko gazte eta aurrak. Eta kontu hau azpimarratu egin nahi dut, biztakoa denez, arrazoi bategatik, hain zuzen ere,
16 urtetik beherakoen adintartea delako pisu handiena duena euskararentzako azken urte hauetan guztietan. Ikus dezagun horrexegatik aurrena 16 urtez behetiko gazten artean euskara gaitasunean gertatu den bilakaera 30 urtean. Diapositibo horretan ikusten duzuenez, 16 urtetik behetiko aurre eta gazten artean 24% ziren euskaldunak eta gaur 181% dira. Horrek esan nahi du adin tarte horretan ia 240.000-250.000 arteko euskaldun kopurua dagoela. Baina eman dezaiogun begirada bat aipatu dizuedan 2016ko inkesta soziolinguistikoari. Gogoan hartuz 16 urte edo gehiagoko herritarrei buruz hitz egiten ari garela eta herritar guztien kopurua jakin nahi balimo dugu aipatu ditudan 240.000 herritar hoiek gehitu beharko litzaizkiokela inkesta soziolinguistikoan azalduko diren datuei. 25 urteotan aldaketak gertatu dira eta aldaketak gertatu dira azkeneko 5 eta 10 urte hauetan ere. Inkesta honek berretsi egiten du argi eta garbi azkunde baten kronika izaten jarraitzen duela euskararenak. Haundia, oso haundia, izan baita euskal gizarteak egin duen jauzia euskararen mesedetan. Baina, eta hau azpimarratu nahi dut, benetan azpimarratu nahi dut. Egindoak horren tamainaz ez ohartzea arriskutsua den bezalaxe, usatu behar dugu gure artetik autokonplazentziaren lozorroan geratzeko arriskua. Luzea baita, lehen esan dudan bezala, luzea baita eta oso konplexua, oso konplexua, gizarte elebidunagoa eraikitzeko eta euskararen bizi indarra areagotzeko egiteko geratzen zaigun bidea. Hor ikusten duzuenez, inkesta soziolinguistikoari heldu diot jada, 25 urteko aldaketa, 1981tik 2016ra, hor ikusten duzuenez Euskadiko Autonomia Erkidegoko euskaldunak etengabe ari dira gora egiten. Gaur egun, 134 euskalduna da, 16 urtetik gorakoen artean. Horrek esan nahi du 621.000 pertsona. 16 urte edo gehiagoko herritarren artean, orain dela 25 urte baino, 300.000 erdaldun elebakar gutxiago, eta 212.000 euskaldun gehiago daude. Euskaldunen ia 10 puntuko azkundea erakusten du horrek. Adinari dagokionez, grafiko horretan ikusiko duzue, euskaldunen azkunderik handiena gazteen artean gertatzen ari dela. 46 puntuko azkundea gertatu da, 25 urteotan. Duela 25 urte, 125 izatetik, gaur egun, 161 izatera pasadira euskaldunak. Euskaren etxeko transmisioak azken urteotan, etengabe egindu onera. Gaur egun, guraso biak jatorriz euskaldunak direnean, euskaldun zaharrak deitzen zaienak, 100% transmititzen da euskara etxean. Guraso euskaldun berriek ere proportzio altuetan transmititzen dute euskara etxean seme alabei. Nola nahi ere, hobekuntza tarte nabarmena daukagu, bai guraso euskaldun berrien kasuan eta bai linguistikoki mistoak diren bikoten kasuan, naiz eta bi kasuetan, hobekuntza etengabea izaten ari den. Oraindik badago zer hobeturik horretan. Ikus ezagun orain euskararen erabileran gertatu den aldaketa 25 urtean. Euskararen erabilerak ere azten jarraitzen du. Erabileraren azkundea 25 urteotan 8,3 puntukoa da. 1981an Euskadiko Autonomia Erkidegoan 16 urte edo gehiagoko herritarren artean euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen zutenak 115,3 ziren, eta orain 120,5, 5,2 gehiago. Eta gaztelania baino proportzio txikiagoan, baina euskara erabiltzen zutenak, 107 ziren eta gaur 110,1. Guztira, 8,3 puntu gehiago. Erabilerari buruzko emaitzetan aldea handiak daude lurralde batetik bestera. Zenbat eta euskaldunen proportzio altuak izan gune batean, orduan eta handiagoa da euskararen erabilera. Halere, euskaldunak 180%-tik gora dituen gunean, behera egindu euskararen erabilerak zertxobait. Nagusiki, azken bi hamarkadetan izan diren biztanleen mugimenduen ondorioz. Eta horrek arreta berezia eskatzen digu guztioi. Arreta jartzea
fenomeno horretan. Naiz eta horren eragina kopuru orokorretan oso mugatua den. Hain zuzen ere, 180tik gorako euskaldun, 80tik gora euskaldun bizi diren lekuetan, Euskadiko Autonomia Erkidegoko biztanleen 103,1 bizi da, eta euskaldun guztien 107,9. Baina hala ere, gunerik euskalduna izatean, horrek arreta berezia eskatzen du. Oro har, azken 25 urteotan, euskarak erabilera eremu guztietan egiten du gora. Etxean, eremu hurbilean eta eremu formalean. Hemen ikusiko duzue euskaren erabileraren hazkundea adinaren arabera. Eta ikus dezakezuenez, 16-34 urte bitarteko gazten artean bikoiztu eginda euskara gaztelania beste edo gehiago erabiltzen dutenen portzentajea. Honetan guztian zerikusia handia izan du hezkuntzak. 80ko hamarkadaren hasieran erdaldun elebakarra zen gure hezkuntza sistema ikastoletakoa izan ezik. Euskaren legearen ezarritakoari jarraikiz, euskerazko irakaskuntza hezkuntza sistema osora banatu zen eta A ereduarekin gaztelania instruzio hizkuntza, B ereduarekin gai batzuk euskeraz besteak erderaz irakatsiz eta D eredua irakaskuntza osorik euskeraz ematen dena jarri zen abian. Gaur egun, momentu honetan, hezkuntza ez unibertsitario osoko 185ak ikasketak egiten ditu osorik edo partez euskaraz. Beste arlo bat oso garrantzitsua izan dena, eragina izan duena, honetan izan da helduen euskalduntzea. Diapositiban dituzue helduen euskalduntze eta euskaltegi sistemaren zenbait datu esanguratsu. Esan, 300.000 euskaldun gehiago hietatik bieren hezkuntza sistemari zor zaizkiola eta eren bat euskaltegi. Ondorio moduan esango nuke, euskaren bilakaerak azkunde ez ezik erronka berriak eta hobekuntzarako arloak ere biztarazten dizkigula. Arriskutsuak genuke, euskerarena egina dagoela sinestea. Errazena ez baita aurrera egitea, errazena baita hain zuzen ere gaur oraindik daukagun desoreka kronifikatzea. Behar dugu konsolidatu egindako aurrerakala eta aurrera jarraitu erronka berriei erantzun berriak emanez. Izan dugun azkundea ez da homogeneoa. Aniztasun soziolinguistikoa duen gizartea izaten jarraitzen dugu, eta euskal hiztunen komunitatea bera ere ez da homogeneoa. Euskaldunen hizkuntz komunitatean, perfil soziolinguistikoa asko aldatu da, paradoxikoki euskarak sekula izan duen baino hiztun kopuru eta erabiltzaile gehiago dituen momentu honetan. Gaur 16-34 urte bitarteko euskaldunen 154 euskaldun berria da. Eskolan ikasi du euskara, ia beti B edo D ereduan, baina kasu askotan, A ereduko gizarte guneetan bizi da. Eta hori bera ere zeharo berria da euskararen historian. Gero eta euskaldun gehiago ditugu, bereziki gazten artean, gaztelaniaz euskaraz baino erraztasuna handiagoa dutenak, hain zuzen ere bigarren hizkuntza gisa eskuratu dutelako euskara, kasu askotan beren gizarte gunea, euskalduna ez baizik eta euskalduna baino gehiago erdalduna delarik. Erronkak. Erronka nagusiei dagokienez, laburpena eginez hasiko naiz. Gero herritar gehiagoren bigarren hizkuntza da euskara, zorionez, baina aldi berean gero eta gehiagoren lehen hizkuntza ote. Eta hor dago gako erabakigarria euskararen osasunerako. Bikoitza da erronka, gero eta hiztun potentzial gehiago izango dituen hizkuntza izaten jarraitzea, eta aldi berean, ohikotasunez eta erarik naturalenean, gero eta neurri handiagoan erabilia izatea. Ikuspegi horren heldutan ere iritzian azpimarragarrienak diren erronkak aletuko dizkitzuet. Gizartean euskal hiztunak azten jarraitzea, herritar elebidunez osaturiko gizartera iristeko, jakinda hizkuntza gaitasunari dagokionez askotarikoa izango dela gure komunitatea, erronka da euskara lehen hizkuntza dutenek horri eustea, lehen hizkuntzak hiztunaren gaitasun erlatiboan izan ohi duen eraginagatik, besteak beste. Euskararen ezagutzaren azkundeak ezinbestez dakarrenez,
euskara bigarren hizkuntza gisa eskuratu dutenen kopurua handitzea, erronka da euskara gero eta erabilera mota eta maila gehiagotarako hizkuntza izatea. Alegia euskaldun berriak konplexurik gabe hiztun aktibo bihurtzea sustatzea. Hizketa maila edo kalitate desberdinak normaltasunez onartzea. Hiperzuzenketarako jarrera etengabeak alboratzea. Hiztun berrien potentzialitatea, Big Bang moduan leherraraztea. Euskaldun berri eta euskaldun zahar kategoriak ezagutza soziolinguistikarako eta horretarako bakarrik gordez, baina sozialki biei ere balioa aitortuz. Erabileratik bakarrik etorriko baita euskararen loraldia. Ez ditugu bi hizkuntza komunitate. Euskaldun labeldunena bata eta euskaldun berriena bestea zerbait faltako balitzaie bezala. Hiztun komunitate bakarra dugu. Naiz eta hori bai, askotarikoa izan. Eta komeni zaigu denak beren burua komunitate horretako kide sentitzea. Euskararen erabilera prestigiatzeko eraginkorrena, zerbait erabiltzeko gaiden guztiak ahalduen guztian erabiltzea da. Eta horretarako, euskararen jabe den guztia, hiztun izateko beldurtzea ez, baizik eta animatzea eta motibatzea dagokigu. Erronka da baita ere, euskaraz jabetzen diren hiztun berriek, bereziki gazteek, aisialdi, lagunarte, kirol, aktibitate ludiko eta oro har gozamen eta harreman esparruetan euskara erabiltzeko aukerak ugaltzea. Horretarako erakarmena landuz eta horrekin batera motivazioa. Laurogeiko hamarkadan hezkuntza jarri zen euskara biziberritzeko erdigunean. Datozen urteetan nik uste dut hezkuntza batere alboratu gabe aipatutako eremuetan euskara erabiltzeko aukerak edatu eta sustatzea jarri behar dela erdigunean. Erronka da guraso euskaldun berriek etxean euskara transmititzea. Eta euskararen partida erabileran jokatzen denez, erabileraren giltzarri nagusia da guk geuk geure askotariko komunikazioetarako beharrezko eta baliagarri sentitzea gure hizkuntza. Garrantzitsua da baita ere hizkuntzaren beraren korpusa etengabe eguneratzen eta berritzen jarraitzea, euskararen komunikagaitasuna indartzeko. Erabilerak bakarrik eman dezaioke ahalmen komunikatibo handiagoa euskarari. Erabilerak bakarrik, nabartu, koloratu, zehaztu, aberastu, biziagotu bai dezake euskara. Erronka dugu beraz, korpusgintzan ere, erabilera lege bihurtzea. Bukatu beharra daukagunez, banuen estrategi dokumentuari buruz zerbait azaltzeko asmoa, eta hemendik aurrera zer dokumentuari buruz, bai esan kontsentsuzko dokumentu badela, Jaurlaritzatik sustatua, baina Euskararen Aholku Batzordean ondua, Euskararen Aholku Batzordeak askotariko jendearen askotariko ekarpenak eztabaidatu eta aztertu ondoren egina eta onartua, Eusko Jaurlaritzak eta hiru foru aldundiek ere bere egina, eta hain zuzen, kontsentsuzkoa izate horretan eta adostasuneko izate horretan dauka bere indar haundi bat. Nobedade bat ere badakar, hizkuntza politikarako datozen 20 urteetarako oinarriak eta lehentasun markoa definitzeaz gain, eta da, datozen 20 urteetarako proiezio demolinguistiko bat ere egiten duela. Hori, interesa duenak eskura hor diapositiban dauzkatzuen hiru helbide hoietan daukazue, euskeraz, gaztelaniaz edo ingelesez, eta honen bestez pasako naiz amaierara. Nire mintzaldia amaitzeko hasieran esandakoa ideia nagusi bezala esan dudana berratxi nahiko nuke. Euskara biziberritzen jarraitzeko behar ditugu arauak. Behar dugu lege babes eraginkorra. Behar ditugu zaindu hiztunen eta hiztun ez direnen hizkuntza eskubideak. Behar dugu hizkuntza eskubideen betetzea hobetzen jarraitu, baina arantzago iritsi beharra dago. Gizarteak euskara nahi izaten jarraitzea behar dugu. Herritarrek euskara erabili nahi izaten jarraitzea behar dugu. Euskara naturaltasun osoz, no nahi erabili nahi izatea. Obligaziozkoa ez denean ere erabiltzea. Naturaltasunez erabiltzea. Etorkizuneko hizkuntza politikak, faktore objektiboetan bezala subjektiboetan ere arreta jarri beharko du. Abian dugun hazkunde hori, hazkunde iraunkor bihurtzeko,
Eta euskara gero eta hizkuntza biziagoa izateko, hizkuntzaren erabilera prestigiatzen, hiztunak motibatzen, euskararen aldeko borondate indartzen, eta azken batean, gizartearen adostasuna sendotzen jarraitu beharko dugu. Eta horrexegatik, ikuspegi horretatik, hitzaldi hau amaitzeko, ez dut aurkitu, Koldo Mitxelena Maisoaren testu bat baino ezer egokiagorik. Laroita batekoa da. 1981an Muga aldizkarian Xabier Letek egin zion elkarrizketa. Xabierre galdera egin eta Koldok erantzun. Gazteleraz dago eta gazteleraz ekarri dizuet. Xabierren galdera hau zen. ¿Cuáles tendrán que ser, según tu criterio, los ámbitos fundamentales de utilización del euskera? Yo propondría como urgentes el ámbito administrativo, el de la enseñanza, el de los medios de comunicación social, etc. Zion Xabier Letek. Eta Koldoren erantzuna. Sigo pensando que con todo el antiguo ámbito familiar y el de la comunidad local, sigue siendo esencial. Y sin eso, tenemos que convencernos de que no hay nada que hacer, de que todo lo demás es cuento. Y lo que yo pediría es lo siguiente, que la gente que estudia lo de Irlanda, que dice que estudia lo de Irlanda, se enterara por fin de qué es lo que pasa en Irlanda. En Irlanda el conocimiento irlandés es bastante amplio, pero su empleo es reducidísimo. Y yo no quisiera que esto ocurriera aquí. Por lo tanto, creo que hay ciertos ámbitos, los tradicionales, de uso familiar, amistoso, coloquial, de comunidad local, que es necesario cultivar y que eso es fundamental. Hori izan zen Koldo Mitxelenaren erantzuna. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik eta barkatu, azkar txamar egin behar izan hau. Ba, omen dugu, denbora gehiago. Bai. No, galde erantzunen atala irikiko dugu. Alde hortatik normalen olakoetan aurkezle edo galderak prestatu behar dituela esaten zako. Eta hoxe indenik, galderaren bat, espero dut komplikatu egia izatea, zeren gainera ez dugu paktatu ze galdera ingo dizudan, beraz, ia nola heltzen diozun honi. Badabil, bai. Bere aurkezpen hitzak direla medio esan dut, notatzen zela laguna dela. Erretiatzen dut hori. Bueno, ez dakit beste herrialdetan, beste estaduetan, baina Euskal Herrian bizi izan degun eta zuk deskribatu eta nola edo ala xehetasunez bete dezun prozesu horretan, zerbait esan behar baldin bada, goizean hainbat alditan aipatu eta desiratu indan zerbait bete indela. Eta da, gizarte ekimenak, herritarrek, herritar mota guztietakoek, izan dute impulso bat, dute impulso hori, eta ikaragarri lagundu dute euskararen biziberritze prozesuan. Aldi berean ere, ez agian beste lurraldetan aina, baina Euskal Herrian ere ekimen pribatuak, oso enpresei lotutakoak ere, badu bere lekua, leku importante bat. Eta bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, hori baita zuk hartu dezun esparrua, ba 1900 da 1918tik
19tik hobeto esanda udal hauteskundeak egiten diren lehenbiziko aldiz, eta gerora Eusko Jaurlaritza sortzen denetik, ba, ekimen politikoa oso nabaria izan da. Lehen esan duan bezala, emaitzak hor daude, mozkinak hor daude, denon mozkinak dira, ez dira bakarrik politika jakin batenak, politika horrek kriston indarra izan baldin badu ere. Baina hemendik aurrera, eta tarterik izan ez dezunez hori hitz egiteko eta hori planteatzeko, erabilera gakoa izan da, ahaztu gabe euskaldun kopurua, euskal hiztunen kopurua handitzen jarraitu behar degula, estrategia horretan, ibilbide horretan, zein da zure ustez, ez urrutira jungabe. Ondorengo legealdi honetan, ondorengo hiru urte hauetan, 17an, 18an, 19an, jarri beharko lirateken indarrak, egin beharko lirateken urratsak, ekimen herritarra, ekimen pribatua eta ekimen publikoa batera jardun dezaten, eta ahalik eta sinergiarik handienez eraginkortasuna efikazia aurkitu dezaten. Bueno, biztan da galdera honi erantzuteko denborik ez daukadala, ze galdera honen parte bat esateko nuena esan gabe utzi du noski. Beraz, flash moduan ezinbestekoak iruditzen zaizkidan gauza batzuk apuntatuko ditut. Flash moduan. Adostasun sozial eta politiko zabala ezinbesteko baldintza da aurrera egiteko. Edozein politika publikok arrakasta izango baldin badu, arrakasta izango du gizarte horren gehiengo zabal batek politika publiko hoiek, arau hoiek, plan hoiek gainerakoek bere egiten dituen neurria. Hori batetik, beraz hemen behar da, zientzia asko, pazientzia handia eta bizikletari pedalak emateari utzi gabe, etengabe aurrera jarraitzea. Errazena atzera egitea delako. Bigarren kontua, benetan sinistu behar dugu eta praktikatu behar dugu euskaltzaleok, eta nola hemen ez dago inor, euskeraren eta euskera biziberritzearen ontasunez konbentzitu beharrekorik, eta hizkuntza aniztasunaren balio positiboez konbentzitu beharrekorik, hemen deno gaude hortaz oso konbentzituak, eta deno gara horren militantea bakoitza bere mailan, bakarrik hitz egingo dut perspektiba horretan dagoen jendearentzako. Gure kasuan, euskaltzaleentzako. Euskaltzaleok oraindik ez dugu ebitatu, eman dugun azkunde guztia eman da ere, geto bat izateko arriskua. Eta hau diot, arrazoi bategatik, gure benetako helburua izan behar du, herri aginten eta gizarte ekimenaren lankidetza, gizarte osoko eragileen gana zabaltzen den lankidetza bat izatea. Arlo sozioekonomikoan euskera ez da sustatuko eta normalizatuko, baldin eta enpresarioek ez badute benetan bere egiten, eta bere eguneroko jardunean naturaltasunez da normaltasunez bere negozioan euskeraren kontua inkorporatzen. Eta langileek ere ez badiote horri, nolabaiteko bentaja bat ikusten bizikidetzaren ikuspegitik, langiro egokiago baten ikuspegitik, 11 ikuspegitatik. Edabideetako zuzendari askotan izan dienik, zuek egin dezakezuena euskera sustatzea edalde gizartean, guk Jaurlaritzatik denok batera egin dezakeguna baino askozaz ere gehiago da, hizkuntza hori prestigiatzeko, naturalizatzeko eta normalizatzeko. Alegia, gizarte osoak egin behar du hori bere. Orain arte eman dugun aurrera pauso ikaragarri eman baldin badugu, eman dugu ez gobernuari esker. Baizik eta baita gobernuari esker ere. Alegia, eman dugu gizarte osoak hau bere proiektu kolektibo bezala asumitu duelako eta horretarako eukiditu babes politikoa, bultzada politikoa, baliabideak, eta bar, eta bar. Baina hau proiektu kolektibo bezala asumitu izan ez balitz, ez ginen iritsi ginen puntura. Eta hemendik aurrerago joan beharra lehen badugu, eta aurrerago joan beharra daukagu, nola ez, euskaldun izaten jarraitzeko nahia daukagu, euki behar dugu ez, hori izan dut, modu batea edo bestea, gizartean oraindik gehiago zabaldu behar dugu kontu hau. Eta gizartean hau gehiago zabaltzeak besteak beste esan nahi du euskaltzaleok eron hartu beharra daukagula, euskaldun eta euskaltzale izateko modu asko egon ditezkela gizarte honetan. Eta etxai bila ibili gabe beti ibili behar dugu lagun bila. Eta erabilerari garrantzia ematen diogula, eta erabilerarako
herritarrak mobilizatu behar ditugu da esaten dugunean, benetan sinistu behar dugu horretan, eta joan Euskal Hiztun bila, pentsatu gabe herritarri esaten diogunean, gure esku, gutariko bakoitzaren esku, ikaragarri dago honetan aurrera egiteko ez gabiltzala, erabiltzen ez duenari kulpak eskatzen. Ez zai, bateri interesatzen debate hori. Gabiltza Hiztun bila. Eta Hiztunak bilatzeko, euskaldun berriak motibatu behar ditugu ikaragarri, euskaren azkundea, motibatu behar dugu ikaragarri. Ez euskaldun berri direla gogoratu araziz. Baizik eta etorkizuneko euskera, euskaldun geran guztion artean egingo dugun euskera bat izango dela gaur ez dakiguna zein den. Horretaz, jabeturik. Gaurko eta etorkizuneko euskal Hiztunen komunitatea, euskaldun garenon komunitatea izango baita. Maila bateko gaitasuna duenarena, beste maila batekoa duenarena. Eta korpusgintzaren garapena ere, sentidu hortan bertan bultzatu behar dugu. Iper zuzenketak alde batera, eta erabilera. Eskerrik asko. Mila esker, Patxi eta Iñaki. Eskaini diguzuen ikuspegiarengatik eta bizkor moldatu zaretelako oso ongi gainera eta habilidade ikeragarriarekin. Txalabera badera jentzat. Zalapartaren erdian. Tartetxoa egiten ari gara ikusten duzuenez, bestelakoak ere egin behar ditugulako jarraian, harrera egingo diegu orain erakundetako ordezkariei, foro honen azken txampan sartzen ari garelako, eta foro honen azken txampak beste ikuspegi bat ere eskainiko digu. Sartzen utziko ditugu, harrera egiten diegun bitartean, ongi etorri ere bai noski. Hizkuntzen anistasuna gaurko, atzoko, egun hauetako gaia, izpide nagusia. Hizkuntzen anistasuna aberastasuna da. Aberastasun iturria da hizkuntza komunitate horrentzat, bakoitzarentzat, baina baita munduarentzat ere bai. Aberastasuna era askotara neurtu daiteke eta hizkuntzen aberastasuna ere bai. UNESCOren munduko hizkuntzen atlasa tresna horietako bat da eta izan da urteetan. Ekarpin handia egin digu, erakutsi digulako orain arte arriskuan dauden hizkuntzen egoera orokorra. Horixe abia puntua hartuta UNESCOren egitasmo berria aurkeztera gatoz gaur. Egitasmoa aurkeztera hain zuzen ere. Berehalakoan abiatuko den atlas berria nola eta zein oinarritan egingo den azalduko diguna. Proiektua da beraz gaur ezagutuko duguna. Beste inun, baino lehenago ezagutuko dugu hemen, datorren urtean aurkeztuko baita proiektu hori Parisen, irizpide luzekoa izango da, proiektua bera orduan jarriko da abian, eta gaur jakingo dugu zeepetan gauzatzea aurre ikusten den. Gaur ezagutuko dugu beraz Donostiako forun honetan, besteak beste, jakingo dugu zertan datzan bertsio berri horren bere izitasuna. UNESCOk berak egindako arriskuan dauden hizkuntzen atlas hartuko du oinarri, sareko bertsioa izango da, informazio gehiago eta ikuspegi zabalagoa eskainiko diguna. Orain arte tresna baliagarria izan da, gaur aurkeztuko den proiektu horrek bere momentuan emango duen fruitua are erabilgarriagoa izatea da horren egitasmoa. Eta orea handia da proiektuan buru belarri diharduten UNESCOko adituak gurekin izatea, proiektu hori aurkezteko geuri, biztan da UNESCOk berak ere jarri duela multihizkuntzen anistasunaren ardatz horretan bere tresna eta eskertzen diegu biziki egindako alegina gaur hemen izateko. Intratzit Bartxe, Director of Knowledge Society Division, Communication and Information Sector, eta Igmarda Kasinskaite Bontberger, barkatu nere auzkera penagarria, bera programa aditua da, UNESCOko komunikazio eta informazio sektorekoa ere bai, eta beraiek egingo dute ondoren azalpen zehatza. Mila esker bioi. Thank you very much.